Kaixo. Kaixo, guztioi. Zigorra ez bete gara, azken kanporatu bazarria lehiaketakoak, eta Errusia Euskal Herria txalena garatuko dugu. Lotuta, hau? Ez omen du kopletan ibiltzeko gogorik. Zer nahi du esan? Ez omen du kanturako gogorik. Ez du alferkerietan ibili nahi antza. Ez zeidu txikikerietan ibiltzeko gogorik. Ez bide du abesteko gogorik. Niro ze, alferrik ez. Egia? Ez, lehengo garetzako. Horfeo, gira. Jode, ordu, sigur zu, eskaldun emazara edo ez. Be, a, be, ze, a, sigur, zer esan nahi du, selski dom. A, da, selski dom. A, iria, B, baserria, C, landa, gure aurkezle bezala. D, itxasua. Iria. Iria. Tan, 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 ez. No, non egon ginen. Landa. Ez, non egon ginen. Baserria, txelski dom. Txelski dom. Txelski dom. Txelski dom. Norena da Abadiñoko Karmentxu abestia? Gozategi, Tapia eta Leturia, Esne Beltza edo Alaitz eta Maider. Alaitz eta Maider, nik bai? Na, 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 gozategi. Ah, Tapia eta Leturia ez da hori. Hobeto ez erantzite. Tapia eta Leturia? Gozategi, ba, bestu. Alaitz eta Maider ez da? Baldere horik oso saiek da dira. Ba, saia, zi, ni beto abila zertatzen. Ez tikitikin, oda nola zertatzen. Tikitikin, ez tikitikin. Tiki tiki. Zuk beti tiki tiki. Tiki tiki, miau miau. Zer da balalaika? Balalaika, hori dantza. Balalai iriko pertsona. Errusiar panpin klasikoa. Musika instrumentua. Errusiar ortodoxoen gotorlekua. Panpin bat. Ez da egia. Balalaika. Balalaika, balalaika. Zer esan nahi du? Balalaika, balalaika, musika egiten duen. Ah, dantza bat? Ez, musika egiten duen instrumentoa. Ah, instrumentoa, ez instrumentoa. Balalaika, gitarra bezalako, baina ez otziki. Txo, zertaten bape, zi. Hau entzo. Antzarrak perratzera bidaltzen bat zaituzte, zer nahi du esan? Antzarrak lumatzera joateko, lanetik bota zaituztela adierazteko, kalabaza jaso dituzula adierazteko, joan zaitez pikutara esateko. Zer da antzarrak? Antzarrak dira. Antzarrak gantzos. Ez zertan. Leketxoko antzarrak. Ah, antzar. Antzar. Totxak guatak, ez gantzo. Piko traiz joateko. Hoi bai. Lagundu zidazko. Berez, zenbat panpinez osatuta dago matrioska. Sei, bederatzi, nahi beste, amabi. Amabi. Nahi beste. Nahi beste. Ez que... No, berandu egin dut, barkatu. Hori. Negua joan data. Vale. Direnean, enematean, Lucia, Zita, Zita, Zorain, Negua joan data. Abesti mi da? Edo irakurri. Baina badak izu melodia. Zera, niko gari. Nire himnoa da. Hau ez, japonez abatuko eta. Zure himnoa dago? Bai. Hau bai. Kuala? Ba, mundiale bini, ikusteko. Rosilla, Rosilla, Esbanella, Nasa, Derzaba, Rosilla, Lubijana, Nasa Estrana, zeu gau baina. Ba, txabez, ba, indua ba. Rasilla, Fixena, Ba, Nasa, da, desa, ba, berro zaitu mateko egin. Rasilla, Lubina, Lubina, Lubina erra, bai, hori. Nasa Estrana, Magutxa, Jabola, Elika, Jaslaba, Baiotaz, Taiane, Napsie, Benemental, Pipam. Osonda. Que raro. Eta zigor, zerbait egin behar du. Zigorrek, zigor bat. Jaior entzien ez gen. Zuk zigorra daugaz. Jai. Si
Zigor. Zure zigorra horrelakoa da. Hemen daukazu hiru plater, bueno, kafe bat, izni bat, eta paparrak, jogurra. Eta hemen daukagu gatxa eta azukria. Eta ez dakigu zer den gauza bakoitza. Anetiko dut gatxa edo azukria gauza bakoitzari. Hala. Eta aziko gara kafearekin. Azukria bat, eh? Azukria, noski. Azukria eta konparatu behar dugu, ez da? Zukez. Orduan, pixkat azukria eta gero zu daztatzeko. Oi, azukriok. Jogurra nola gustatzen zaizu? Gatxerekin edo? Gatza, azukria egin. Gatza nola dago jogurra. Gatza honi, gatza honi, gatza honi, gora. Orduan, beste bi hartuko ditugu. Honei faltako ardo kopatxo bat? Bi gatxa dira, nire ustez. Orduan, trampa bat da. Hor da, nagatza dit, da ondik gane uki bihugu. Eta hori, bai. Azukria, zu goxoa izateko, jateko... eta daztatu? Ze hartu dut, kafia lehenko? Euskal Iznia. Euskal Iznia hartu? Hori, eta gero... Eta, etxabez, ez azukri, ze botazu gara, ze bestazu gara. Azukri, azukriago nahi duzu? Ez, jazta. Aprobu bat. Babarronak... Eta orduan, gatxa. Gatxa gaitu. Ezo bat azu dira. Euskal Iznia. Beix, eta beix. Ez kasa jagau, eh? Hau eskara nahi. Ja, bizkat naztuta. Hau nuko babailu. Edo gatxa handia, edo azukre handia. Bai, ja, txuleti, bota, handia, gainetik bota. Eta asko. Du! Hori, no. Ai, ze gozo. Zuri riko bezalakoak. Bai, txera, bat ibini, nahiko da batek, ne? Hau azukri hori. Azukri? Bai. Oso hor da, nik da. Oena gurri jarra txaileak, espero dut txelentz hori zuri guztoko dena. Neri ez. Eta gero oztugunean app-an ikusi behar duzu hori. Eta disfrutatu asko programa, eta talde gorria aurrera. Eurre.